osasun arloak bere osotasunean e, ekonomia asko moitzen du e, munduan. Ekonomia horretan, esan leke euneko irurogei marra moitzen dula atentzio sanitarioak, edo arretak. Baina beste hogeta marra moitzen da materialetan, ez? materialak. Zer material? Farmazia, ez? farmakoak. Eta horiek dira, tal bat, euskal herrikei igual, ba, eguneko mabozta edo… Eta gero, falta dana hor beste tarte horretan, eguneko mabozta edo dana dalako horretan, hor moitzen dira beste faktore batzuk eta dira, instrumentalak, e, material txiki horiek asko erabiltzen kateterrak eta bar erabiltzen direnak baita ere diagnostikorako erabiltzen ditugun makina handiak, ba raioetako e, makinak, laboratorioetako analiziak egiteko makinak, oza, hor badao industria bat deitzen dana gehiago metek edo medical technology. Kasu honetan, medical technology hiri lotutako edo enpresak nahi baditugu e, sortu, ba alabeharrez ingenieroa beharko ditugu horretarako. Mondrago unibertsitatean eta batez ere e, eskolan, ez? Ba engenduna ausnarketa bat. Zergaitik ez eskuntza aldetik ere, formazio aldetik ere, ez garatu ba, ingenieritza biomediko bat. Zertarako, ba, sektorio horri bultzada bat emateko, e, e nolabait e, lehen pausoa behar dana beti da formazioa. 2008 garen urtean, ipinik martxan, gradu berri bat ingenieritza biomedikoa e, deitzen dana. Eta ja, daukagu gradua eta masterra. Eta e, lana eukitzeko aukera gero, oraingoz ondo dejoa. Nik usten dut de, hau dela sektore bat etorkizunekoa. Eta, eta bueno, naiz eta txikia izan, ba, posten hauena da gaztientzako erakargarria dela. Eta erakargarria baldima da, eta guk ilusio jartzen badu da nortean, seguru lortuko dugula sektorearen garapena.